Bueno, bideo honetan ikusiko dugu matrizen berraketak, baina errekurrentzia erabiliz. Zer da errekurrentzia? Batzuetan, matrizen berraketak egiten dugunean, akarratura, akura, etorrelakoa, kalkulatzerakoan, ikusiko dugu, sortzen diren matrize berriak, zerbait daukatela aman komunean. Hau da, segidaren bat edo jarraitzen dutela, segida edo nolakoa esan daiteke, beraz. Egiten duguna da, kalkulatzen dugu akarratua kubo, eta behin identifikatzen dugunean zein den jarraitzen den patroia, orduan orokortu egiten dugu, orokortzea da esatea, dozin baliotarako balio duen formula bat idaztea, eta kozu horretan ba, izango dugu aberren. Zer da aberren? Aberren da A matrizearen berreketa bat, edozein zenbakirako balio duena. Beraz, lortu behar dugu formula orokor bat, zeinetan N agertzen den. Horretarako lehenik eta behin akarratu kalkulatuko dugu. Izango dena A bider A, matrizea bider matrize berdina. Gogoratu egiten dugunean biderketa, alde batetik egin behar dugula lerroak eta beste alde batetik zutabeak. Eta modu horretan lortzen dugu kasunetan hemen agertzen den ba lehenengo elementu hori. Joan behar gara, lerro guztiak egiten eta zutabe guztiak egiten eta agertzen zigu hemengo elementu guztiak. Gero batu egiten dugu eta geratzen zaigu honelako zerbait. Bueno, ja lehenengo pausuletan ja ikusten dugu honen eta honen arteko erlazioaren bat badagoela. Ikusten dugu zelan izkinetan agertzen diren bat hoiek bi bihurtu direla eta horrek ba bueno, zer ikusia dauka berreketarekin eta erdian bat berdina izaten jarraitzen duela. Gainera zeroak mantentzen dira baita ere. Baina oraindik ezin dugu orokortu guztiz, beraz, ahi kalkulatuko dugu A kubo, eta ea horrekin ja kapasa garen ateratzeko informazioa gehiago. Bueno, A kubora egiten dugunean, egiten duguna da akarratu bidera, akarratu da lehen kalkulatu dugun matrizea, eta biderketzen dugu berriz ere arekin. Eta orain kalkulu guztiak egin eta gero, lortzen dugun matrize berria, hau da. Bueno, hasi gaitezke fijatzen, bale, jarriko utenen baitare A matrizea, izango ditzetekena bat, 0, bat, 0, bat, 0, bat, 0, bat. Eta lortu behar duguna da orokorpen bat. Hau da, matrize bat balio duena eneren edozein baliotarako. Hemen goian jarri duguna da A berbat, ez da? Ze A eta A berbat gauza berdina da. Hau da, A karratu eta hau da A kubo. Zeintzu diren fijatu baren gauzak. Bale, matrizetan aldatzen ez diren goza da hemen bat ageratzen dela 0, 0, 0 eta 0. Horrelako matrizea beti izango dugu, ze elementu horiek erdian bat beti agertzen da. Eta horretaz aparte, beri inguruan agertzen diren zeroak leku guztietan agertzen dira, ezta? Vale. Orduan, badugu jaia matrize osoa, baina falta zaigu garrantzitsuena. Hemen daukagu bat, hemen daukagu bi, eta hemen daukagu lau. Nik gustatzen duenean bat, bi, lau, eta pentsatu behar duanean, nolabaiteko segidan, ba, fijatzen bagara dira, bi zenbakiaren berreketak, ez da? Hau, izan lezateke, bi ber 0, bi ber bat, bi ber bi, eta horrela. Ados, kontua da, nik bi ber 0, bihurtu behar dut, bi ber eneren zerbait. N gehi zerbait, edo gehi zerbait, edo zerbait. N agertu behar zaitu orgoia. Ze, N balio du orokorpen egiteko. Zer da, kontua da, bat agertzen denean dela bi ber 0. Bi agertzen denean da bi ber bat, eta lau bi ber bi. Zenbakiak horrela idazten direlako. Baina, fijatu bargara baita ere, bat zenbaki hau agertzen eguna zaigula a ber bat denean. Orduan jarriko temen goian, bat. Agertzen zaigu bi zenbaki hau da bi ber bat agertzen zaigu, haren goian bi agertzen denean. Eta lau agertzen zaigu, haren goian, hau da, hiru agertzen denean. Beraz, desfase txiki bat dago, zenbaki honen eta hauen artean. Ez da, ikusten dugu, goikoak direla, bekoak baina, zenbaki bat handiagoa. Horregatik, nire badut orokortu, hemen jarri A ber N, ezin dezaket hemen jarri B ber N. Zergatik, N berdin bat denean, hemen izango litzatekelako B ber bat. Eta hori ez da gertatzen, izan behar da. Bi ber n minus bat. Bi ber n minus bat. Zergaitik, hemen n bat balio duenean, batken bat 0, bi ber 0, bat. Hemen n bi balio duenean, akarratura, biken bat bat, bi ber bat, bi. Eta orduan ja bai betetzen da. Eta beste guztietan, ba, zenbaki berdin berdin idatzi beharko dugu. Bi ber nken bat,
bi ber eneken bat, eta bi ber eneken bat. Beraz, prozedura izan da, ateratzea lehenengo berreketak, ikustea zein den jarraitzen den patroia, eta azkenik orokortzea n letra honekin, ba, konparatuz ea zein den agertzen zaigun segida. Kasunetan emaitza, hau izango litzateke. Hau da, matrize baten berreketa lortzea errekurrentziaren bitartez.